Basamortua. Basamortuak tropiko inguruetan eta kontinente handieneen barruan aurki ditzakegu. Basamortua da, dudarik gabe, ingurunerik gogorrenetakoa bizitzeko. Ur lurritasuna iraunkorra baita, eta hori gabe ez baitago bizitzarik. Basamortuetan urteak joan daitezke uririk egin gabe, eta gero bapatean zaparra daitzelak bota. Temperatura da beste arazoetako bat. Klima deskribatzen ari bezala, basamortuko temperaturak oso muturrekoak dira. Egunez oso akturak diren bitartean, 50 gradutik gora, gauez 0,6koak izan daiteke. Antzeko zerbait gertatzen da basamortu hotzak izenarekin ezagutzen direnetan. Hauetan, gaueko eta eguneko temperatura aldeari uda eta neguaren artekoa gehitu behar diogu. Horrela, udan temperatura 50 gradutik gora badira ere, neguan temperatura horiek -40 gradura hel daiteke. Basamortuetako zoru eskasa ere aipatu beharko genuke. Ur faltaren eraginez landaredia oso urria da. Ezin da lurzoru gozorik sortu eta ez dago higaduraren aurkako babesik. Ondorioz, higadura oso handia da, batik bat ura eta haizeak eragindako. Euri gutxi egiten du, baina egiten duenean ur asko botatzen du epe laburrean, eta uholdeak gertatzen dira. Ur horiek zoruaren goiko geruzak eraman ditzakete, azpiko gaitza agerian usteeraino. Orduan ez dago nahiko lurrik landareen sustraia finkatzeko. Basamortuko animaliak hauek dira: gamelua, fenekoa, arratoia, eskorpioia, sugea, bestalde, basamortuen haizeak etengabe jotzen du, batzuetan oso bortizki. Haizeak haitzen aurka gartitzen dituen hondarale txiki horiek higadurako gaitasun handia dute. Badago gainera beste arazo bat, euria egiten duenean urak gat mineral asko disolbatzen ditu, eta ibaiak eta oputsuak lehortzen direnean gatz mineral horiek pilatu egiten dira bizitza ezinezkoa bihurtzeraino. Landareei zaila egiten zaie ingurunela txorretara egokitzea, eta baita animaliei ere. Basamortuetako landareak euria egiten duenerako antolatuta eduki behar dute beren bizitza zikloa. Ura lortzeko basamortuetako landareek sustre luzeak eta sakoneraino ondoratuak izan ohi dituzte. Lortutako ur hori gordetzeko hostoak mehetu egiten dituzte eta askotan arantza bihurtu. Horrela lurruntze prozesua murrizteagatik batera, animalia belarjalaetatik babesten dute beren burua. Basamortuetara moldatutako landare berezietatik kaktusak dira ezagunena. Beroari ihes egiteko basamortuetako animaliak beraien eskutalukoetan gorderik egon daiteke egunez, eta gero, ilunabarrean eta batez ere gauean janari edo jedari bila biltzen. Zenbait animaliarengan beroa errazago jasateko beste moldaera batzuk ere topa daitezke. Fenekoak, basamortuko azeriak, adibidez, belarri handia ditu, eta belarri horien bidez galtzen du gehiegizko beroa. Moldaera guztien artean, gameluena da ezagunena. Euren konkorretan pilatzen dute gantzei esker basamortuetan egun luzez jan eta gabe iraun dezaketen animalia horiek. Beren oinak ere basamortura egokituta daude, oso zabalak dira, hondar gainean ibili ahal izateko. Ezin da esan basamortua gizakia bizitzeko leku atsegina denik, baina hala ere basamortua aspaldi bihurtu zen gizakien bizileku.
Afrikako Kalaharin, Australia barruko basamortuetan eta Estatu Batuetako mendebaldeko eta hego-mendebaldeko basamortuetan ehiztari biltzaileak aurki dezakegu. Kun herria, boskimanoak, Australiako aborigenak eta Estatu Batuetako zozonak. Herri hauen bizimodua ehiza eta fruitu biltzea da. Basamortua hain leku txiroa izanik bizitzeko beste lortzen badute ere. Arazorik nagusiena ur eskazia da, eta etengabe aritzen dira ur putzu batetik bestera joan etorrian. Aipatutako herri horiek hor badaude ere, guretzat hiririk esanguratsuenak Saharako Arabiako edota Gobiko, abeltzainenak eta merkatari nomadenak dira. Herri horiek, tuarejak, beduinoak eta mongoliarrak basamortuan zehar mugitzen dira beraien abel taldeekin euri urriek eragindako belardien bila. Hala ere, ez da pentsatu behar basamortuko inguruneak egoera erraza duenik. Gainerako, bioma guztiek bezala honek ere izaten ditu bere erasoak. Bertako zenbait animalia ehiztatu egiten dituzte, azeriak, gazelak eta bat, eta animali horiek desagertzeko zorian daude. Gainera, zerbait lekuetan, basamortuetan aurkitzen dira petrolio putzu garrantzitsuenak, eta beraien ustiaketa oso kutsagarria da.